Bideotutorial honetan ikasiko dugu nola sortu sites bat. Horretarako lehendabizi gure korreotik abiatuko gara eta sites jartzen duen honetan klik egingo dugu. Behin aukera hau ikusten dugunean Create New Site horri emango diogu. Hemen ikusten dugun bezala has gaitezke plantilla txuri batetik edo galeriatik aukeratutako plantilla bat erabil dezakegu. Guk hauxe, hautatuta dagoena bere horretan utziko dugu. Idatziko dugu izen bat gure saiterako, proba egiten, adibidez, eta ikusten duzuen bezala, hemen azaltzen dena, berak hemen idazten digu. Hori izango da, hauxe izango da, gure helbidea, saitzaren helbidea. Gero, egin dezakegu plantilla bat hautatu, hau, beranduago ere egin daiteke, baina adibidez guk hauxe hautatuko dugu. Besterik gabe klik eginez gainean eta aukera gehiago ere ematen ditu. Adibidez kategoria bat hezkuntza edo kategoria bat eman diezaiokegu eta saitzaren deskribapena. Proba egiten ari gara. Beste aukeran garrantzitsu bat kontuan izan beharrekoa da ia edo nork ikus dezake Mondragon Unibertsitateko edo nork, gure sareko edo nork, edo bestela nik hautatzen dudan jendeak bakarrik ikus dezaken. Oraingoz proba egiten ari garenez hauxe hautatuko dugu. Eta beste aukera bat da erabat publiko egitea. Orduan, edozein momentutan alda daitezke aukera guztiak, bai plantilla, itxura, gero ikusiko dugu nola, edo bai ezarpen pribatuak, mugak, publikoa jarri eta hori guztia. Oraingoz esan bezala pribatu utziko dugu eta besterik gabe sortu egingo dugu. Ikusten dugun bezala ez dago inungo arazorik sites bat sortzeko. Hauxe da egin beharrekoa eta hauexek dira jarraitu beharreko pausuak.